txiki-txiki-txikitatik, aurrezkuntzatik, bai, lagunak izan nahi dituzte, onartuak izan nahi dira. Ez dute arraroak izan nahi. Inorrez, hugu ez da ere, eh? Baina txikiak direnean, askoz gutxiago. Berdinen taldekoak izan nahi dute. Pertenentzia sentimendua oso importantea da. Oso importantea da, bai. Eta horretarako, edozer gauza balio du, bai. Taldekide sentitzeko, edozer mortatako jarduerak onartzen dute. Edozer gauza. Askotan, ezerrez eztabaidatu gabe, bai. Taldearekiko menpekotasuna sortzen da. Adina, gora joan ala, gero eta gehiago, bai. Hizkuntza onartzen da, hizkuntza mota batekoa, berdin hitz egiten dute, berdin jasten dira, berdin, nesken aldetik, denak berdintxu, ez da? Ni joaten izenean ikasten zetera, sorionez askotan gonbidatzen naute geletan edo zer gauza egiteko, eta nik beti onartzen dut, esan dizuen lenguan, eko zelzen nahi zela, eta gusto handia dut geletan sartzeko, zeberz dela ezingo nuke aguantatu berritzegunean, ez da? Eta gonbidatzen nautenean edo zer gauza egiteko gelan, pues joaten naiz. Eta batzutan, aluzinatzen dut, eta gehiago gertatzen da neskekin. Mutilekin ez da gertatzen nahi beste, zergatik izango da, ez duzute inoiz pentsatu? Zergatik neskekin gertatzen da, batez ere hilea eta jazkera,